Kaixo, hirugarren bideo honetan, ekuazio sistemekin jarraituz, laburketa metodoa ikasiko dugu. Adibide batekin egingo dugu. Kasu honetan aukeratu dugun sistema hau da, 3x gehi 2 berdin 7. Eta 4x ken 3 berdin 15. Beraz, guk aurkitu nahi duguna da, x eta y-ren balio batzuk, non bi ekuazio hauek beteko ditunak. Orduan, urrats ezberdinak eman behar ditugu, eta hauek dira. Lehenengo gauza egin behar duguna da, ekuazio hauek moldatu. Eta nola moldatuko ditugu? Zenbaki batzuk biderkatuz, edo bati, edo biei. Lortu behar duguna da, aldagai baten edo bestearen koefizienteak berdinak izatea. X-en koefizienteak, adibidez, berdinak izatea. Eta gainera sinus kontrakoak. Horrela, bigarren pausoan, batutzerakoan juningo zaizkigu. Beraz, guk lehenengo ekuazioa bider lau egiten badegu, eta bigarren ekuazioa bider minus hiru egiten badegu, hori lortuko dugu. Goazen ikustea. Orduan, biderkatuko dugu lehenengo ekuazioa bider lau, eta bigarrena bider minus hiru. Eta lortuko duguna da, 12x gehi 8 berdin 28. Kontutan hartu behar da, lau biderkatu behar da ekuazioaren gai guztiei. Eta bigarrena egiten dugu bider minus hiru. Eta hau lortuko dugu. Horrela, lortu duguna izan da, x-en parametroak bi ekuazioetan zenbaki berdina izatea eta sinus kontrakoak. Beraz, hirugarren pausoan, bi ekuazio hauek batu egingo ditugu. Gai ez gai. Orduan, batuko ditugu x-ak x-ekin, y-ak y-rekin, eta gai askeak. Orduan, 12x gehi minus 12x, 0. 8 gehi bederatzi, 17. Eta 28 gehi minus 45, ateatzen da minus 17. Ondo egin badegu ekuazioaren moldaketa, aldagai bat beti 0 geldituko zaigu. Orduan, lortu deguna da, bi ekuazio eta bi ezezagun euki beharrean, orain daukaguna da ekuazio bakar bat eta ezezagun bat. Eta gainera oso errex askatuko dena. Orduan, hirugarren pausoan, egingo deguna izango da i aldagaia bakandu. 17 pasako da zatitzen, eta geldituko da minus 17 zati 17, eta hori da minus bat. Lortu dugu aldagai bati, orain lortu behar dugu bestea. Horretarako, balio hau ordezkatuko dugu edo hemen, guk nahi dugun ekuazioan. Guk egingo dugu goikoan, hartuko dugu hau. Eta iren tokian jarriko dugu minus bat. Orduan gelitzen zaigu 3x, gehi 2 bider minus bat berdin 7. Egiten ditugu eraiketak eta x bakantzen dugu. Eta azkenean, 7 gehi 2 bederatzi, zati 3, izango da 3. Beraz, lortu dugu sistemaren ekuazioa, x berdin 3 eta y berdin minus bat. Sartzen baditugu bi balio hauek ekuazioetan, berdintzaren bi aldeetan zenbaki berdina lortuko dugu. Egin ezazute froga.